egazti migratzaileen pausaleku gisa munduko adituen artean sona handia ari da irabazten urdai bai. Hemengo ornitologia zentruan txoriak satelitez une oro kokatu alizateko gps erabiltzen hasi dira. Txorizek ez molestati horren beste eta gainera teknologiarekin ba beste gauza asko nertua izango dugu. Urdai bai Bert Centerren diotenez egazti bakoitza mundu bat da. da ba badeko txori batzuk ba ise artikotik ba joaten dizena ba ise antartidara beste batzuk amendik urde pasaten dizenak, adibidez, ba, Eskandinaviatik, dekosuz antzarrak, ba, joaten dizela, ba, doinan beste batzuk enarak igual, ba, orti, ba, bebai noruegatik eta hortik ba, Sudafrikara. Eta moko zabalak maite du bereziki urdai bai, Holanda eta Mauritania arteko bidaietan, oso gogoko amenditu hemengo izkirak. Jaizo itzen di hor frisia irlatan, hor Holandan, eta gero amendipaz eta, Neguen geratzen die Mauritanian, bank, dargin delako leku zoragarrian. Sakelako aplikazio eta guzti dator orain GPS-aren irautatxoa. Neurtu eta ikusi ba, baten bai ornitologoak eta bai turistak eta bai beste txori saliek e, alda bena ikusi. Urdai bai gero eta puntu nabarmenagoa ari da bilakatzen naturzaleen mapan.